Atatzen da farran, hemen Donostin edola, eta esate, venga, guazen ondartza denak bainatzea. Eta, obviamente, denak entzeue. Ondartzan nusta batera juten baldin bazara, ni beti nudismoa egin dut. Bai, nire etxen nudismoa egiten dut. Nik uste eta azkenean da izakera bat, ez da, filosofi bat, nola bizi izan desunez. Ez, batez igual, hola, jendeik ez da on tokitan. Esplikatu zen eta esan, egia da, nik ze guztia esango dut behai, beha guztia badago, beha gorputzakin, eta kutsi nahi badu, ba oso ondo iruditzen zait, ez da. Bai, kuadriakokin, hasi nintzen, eta 16 urte biko nituen lehenengo aldia inuna, 16, 17 edolako zoze. Nengo zen bidarteko ondartzen, oindala, aia 30 urte horrela. Ez, noiz bat izan duet, beha bezala, igual, baina, klaro, ez hemen. Igual, jutezea, hola, kalan txikin batea, hola, baina ez, hemengo ondartzetan. Ez dakit, ez dakit inoiz probatu, naizelako eroso sentitzen, ez da, nik, ez dakit. Baina biluzik egotea, guztiz biluzik egotea ez da genitalak akustea bestei, naizelako eroso sentitzen, baina oso ondo ikusten. Baina egia nik aldetenen behintzat, hola, playa okala txikitan, nudismoa egia guztetzei, integral. Ni adibidez, lehendabiziko aldia hola enbolas egotea, talasa izan zen pixukideekin, Bartzelonako pixukideekin. Aurren hasi nintzen kuadriakokin, baina gero kuadriako mutilak baita zizian gukin ibiltzen, eta nahi egia esan etziala lotxeik ematen behi galdetzen nien, kendengo egoiko partia bale, eta... Bazeudelako, ez dakit, bere etxean, eta nahi gabe, arropa gutxiarekin, eta pixkanaka izan zen, uda garaian batez ere, baten arropari gabe gotea, etxen, eta lagunekin entari pixka farrezka, baina gero eta gehiagotan egiten ari ginen, eta pixka normalizatzen baitare nire barruan, pixka estaren bolaz eta ez urdure gotea. Baitare, ze beti danei, txikitatik beti arroparekin eta jendearekin egotea eta arropari gabe gotea, badago nola baiteko retxazo, ez? Herriko beste pertsona batzokin baita egon du nintzen ondartzan batea, eta kendu iten ongoikoa, eta listo. Gaur egun ez da, playa hortan jute masa gehiago tekstil nudismo baino. Baina gara hartan zen gehien bat playa nudista bat. Ni izan naiz beti kuadrillan lehenengoa, o bakarrentakoa induna toples eta hola, animatua nahitea. Bateze, goiko partiak molesta ditu itelako. Zure eta sartzezea, guztitzezea, eta bekoa, azkar lehortzez daizu, baina goikoa ez. Eta nahititik guztitza eukitzea ez zaitezze gustatzen. Eta, hombre, haze baten, matizuko erreparua, apurua, baina, azkenean, ikusezu aldemenen danak bildutzi daudela, azkenean, zeure biluzti iztezea, ez? Nudista ondartza batera alduna izenean, izan da pixkat nahi gabe, edo baten ikustea, ez, ingurua eta, ostaz, hemen jendea, eta baita ere, respetuagatik, Eta egia esan, gehien bat gustatzen, esku hartu baino gehiago bilutzik, nintzen izan zen gehien bat, iregitea, uretan sartzea. Sentsazioa zen, askatasun sentsazioa. Eta erosonago, nudismoa egiten baita erosonago. Baina ez hori, ez du galako bilatua, playas nudistas edo... Berez ez luket desberdintasunik behar, baina nik uste baina askak eta bai mutilak desberdin bizitza deula behintzat. Hoi da nik ustetena. Ez dakit, desberdintasun handina esango bularretan, ez da? Porque geho genitalak egia da hor igual berdintasuna, baina azkenean emakumezkotan bularrak oso sexualizatua daudela, eta noske gizonetan ez da? Nik esango nuke, baina hau nire iritziz, mutilak ez daukela inbeste, ez dakit. Igual ez daukela inbeste arazoik. Ez duguna da errespetatzen besteen erabakiak, azkenean ulertu beharra dakagu denok, neska bat horra eroso sentitze bada, eta ez dagoela gauzarra horreiken, ez da? Titi batzuk ikustea, ez dakit pertsonak, ez dakit ikuste dute, eta batzuk ero bihurtzea momentun, eta ez, guztiz normala da, eta ez ditugu sexualizatu behar, eta kontekstua egiten, ez da? Bazaude ondartza baten o piztina baten, ez dago arazoriken. Nei gauza natural bat iruditzen zait.
Nik uste, jendeak relazioen duten mandu, nudismo egitea sexuarekin, dala, bizkara ja, behiek arazoa dula mentalkia, un poco enfermo mental. Ez da gazte ikusikan bat abestiekin. Osa, nik adibidez ni txikitatikan jasoeten eziketa bat izan dua. Ez da, pixkat, sozialeak markatzeun zerbait da, historikoa da. Egia ez dagoela zentuik, desberdina ez du izan beharrik neska mutila izan. Nere gurasok eta nik etxian ez dugu inoiz egoita butzat bezala hartu, biluzik biltzeana, eta etxetik anoendik gaina ebiltzegea, eta ez da inungo arazoik, eta orduan beti naturaltzat bezala hartu izan du deu. Kuadriakokin ez, baina gurasokin bai. Gurasokin bai jun naiz. Jun ginen, de hecho, Gran Canariako Playa del Ingles, eta han bertantxe kontuatu ginen posoi playa nudista bat zala taola, eta nik enun nudismoain, oza, ni toplesetan egon itzan, baina neraita bai. Ez da lagunen arteko bilutzik ikustea, lagunekin konfiantza bakazu, eta, hori gauz naturala dara. Bai, lotxa, eta orduan, lagunekin egitea, edo lagunekin nahi gabe sortzea inguru ambiente hori, niola hasi nintzen. Plaiatikan pasiatzen zaudela eta norbaitik ezagun batekin topatzea eta bea igual jantzita eta zu bilutzik. Hor ja pixka bat, situazio pixka bat, tenso bat egiten da. Lagunak nahi ez gutxitan indet, baina inizanetenetan, konfiantzako lagunak inda. Duela zaki, lau urte dola. Bai, Iber deitzen da, pixukide hori, eta bera bai nudismoa egiten du. Osa, normaltasunez, orduan baita ere, nik pizkat ikustea, agin nik arazoa dut. Bera super normal dago, etxen gaude, eta orduan pizkat referente bezala hartu nun. Guztiz berdintzait, geone lagunak egia esan ikusiate bilutzi, bai mutila, bai neska eta guztiz berdintzait. Esango nuke igual erosotasun hoi. Ni... Behin gertatu zetan, bai. Pasiatzen urrezkinean, eta pasan, ezagun pasatu zen, eta beha baino jantziakin, eta ez ikustezea, hor ikustezea, bilutzik. Orduan, sentzazioa pixka da, arrarua, baina, ez dago importantzik jo emateko. Askotan baita, ez da? Ni batzutan amestet kaletikan zoazela eta biluzik zaudela, ez da? Eta super deseroso sentire, bai ametxetan, ez da? Esatezu, ez zagatik ez dakat erropa. Baina, egia da, igual denborarekin ikustet aldatela aldatu. Noiz baita egite badet, azkenian, ez dakit. Osa, ez dut ikusten hor arazo esakto bat, ez da? Da gehiago, deserostasun asunto bat. Azkenen, pentsatzen gartzea batzea, txikitan nudismoa egin genuen da ez zegoen importa, orduan. Egia, danak alkarrekin dutxatzen da. Eta aparte, esanet, kirol, taldeko kiroletan, incluso vestuarion klasikokin, gimnasia inda gero, ez daka zentzu askoik. Ez dakit, hori gauta sentitzea baino jantzia eukitzeko, eta ez daka zentzuik. Zuk aurrena konfiantza auki bazula zure... Konfiantza baino gehiago ikustet ondo ezagutu du baita zure gorputza, ez? Eta maitatu zure burua. Bakoitzak badakiz ere egin, ez? Pixkat, baina ikusten badin baduzu, gauzako egiten baldin badirela leku baten, eta oso garbi dagoela, jendea biluzik dagoela, errespetuz eta jazta. Azkenean ustet, nudismo iteko baita esparruak igual daudela, ez da? Eta azkenean ondartza batzutan egiten bada, eta ulertzen dendik baita, pertsona nudistek igual erosoago sentitze diala beste guztik egitea dute, ez denak, baina bai, portzentai altu batek egitea dute, ez da? Eta jendea baita ustet ulertu behar dula, tokiaietan oin normala dala, eta igual, lauak biluzi badaude eta jutezea, hogeitaldeko pertsona bat, igual ez dala tokiriko berena, ez badute nudismoa egingo, ustet baita beresoa sentituko jala, pertsona gehiok egitea dute, gehien batek. Baita gertatzen dena, adibidez, gero eta ondartza gutxiago daudela. Nudismoa egiteko. Ze baita ere, playa nudistak normalen izaten dira leku apartatuak, edo pixkat bereziagoak, eta askotan politagoak. Ze naturan daude, edo ez daude hirian bertan. Orduan baita ere, masifikazio aldetik jendea juten da baita ere leku horietara. Batzutan topo egiten duzu, ostras, ju nahi dut ondartzonetara, baina baten heldu eta jende guztia biluzik. Orduan nik esango nuke, respetuz, ongi dagoela leku bat egizten baldin batzara, pixkat takto hori izatea eta ropa kendu edo bestela jutea.
Hombre, beti do arrazen bat, porque gizarteak dakau beti izan behar duela perfecto. Nudismo egin behar du, gazteak gorputzonakin, eta hori, erakusteko, ikusi daiela gauza ederra, ez? Eta orduan, garen bada norbait edadetua, orduan, komentaioak aitzen dira, para enseñar eso, nik uste dut hori ezin dela. Bakoitza da bezala, eta bakoitzak bizi behar du nahi duen bezala. Orduan hori errespetu egin behar da. Niola naiz eta punto niola maite naiz, bai, komplejo batzuk ditut, denak dazkagun bezala edo igualez, baino ni hau nahi eta aurrea jarraitukoet. Batez, ni gustora sentitzen naizelako, hola.